dos. Uste dut ja ikusi ditugula beraien aurpegiak goizian zehar, orduan ez dira oso ez ezagunak danontzat. Eurak aurkeztuko dozkue erronketan oinarritutako irakaskuntza Moodle-en. Zuena da hitza. Eskerrik asko. Bueno, ba, atzalde hon, oinguan, oinartien egun hon izen da, eta oinguan atzalde hon. Aitortza bat, bueno, Edurnetan igauz hemen, baina bereziki aurkezpen honen atzian, graduak onlaineko koordinatzaile eta kudeatzaileak dien Ainara Imaz eta Jone Rodriguez dauz. Guk ahotza ipiniko zeurak ezin zielako etorri gaurkoan, baina bai, bueno, ba aitortza bat euren lana dalako bereziki. Orduan, goixian Jon Altunak aipatu dauen, bueno, marko horretan kokatzen den esperientzia bat da. Guk gradua onlineen, ez gradua online deitzen dut zau, bai lehen hezkuntza eta bai aurre hezkuntza online modalitatean egiten dauen ikasle hoientzat. Orduan, esperientzia aztertu nahi genuen, eta bai gaur hona ekarri ditugu lau puntu. Bueno, kokapen orokor bat, zer dan, zer estan, gradua online guretzako. Nola ulertzen dugun gradua onlineetik erronketan oinarritutako metodologia? Zer eta nola egiten dugun erronka horiek aurrera eramateko? Adibidetxo bat ekarri dugu, zuek ikus deizuen, ero irudikatu deizuen, zer deitzen dut zauen erronka bat. Eta ekarri ditxo ikasleen ahotsak, bereziki egondalako aldaketa bat ikasleen esperientzian. Kokapen oroko horreta azkar bat itxiarren, hezkuntza graduak Humanidade eta Hezkuntza Zientzen Fakultatean online modalidadean 2012an hasi ziren. Eta ba, Jon Altunak goixian aipatu da moruan, ba, materietan, ero asignaturatan antolatutako eredu bat geuken. Gau, lau urtetan eredu hori jarraitzia, etxian bakarrik ez da ainarreza. Orduan, bueno, hortik abiatuta gero azalduko, baina etorri zan hausnarketa bat, ikasleen profila bebai, gu oitxuta egingo zen 18 urtekin datozen ikaslietara, eta gradua onlinek emotez oskuna zen beste ikasle perfil bat. Bereziki lanbide heziketatik zatozen ikasleak, goi mailako kirolariak, honek igual bazien 18 urtekoak, baina beste perfil batekin zatozen, aurretik beste gradu ero lizentziatura bazaukienak, eta 25 urtetik gorako sarbide froga egin zauien ikasleak. Guretzako, eta ikasle hauentzako aukera berrixa zan, zan modu bat, bueno, ba, lan egiteko beste modu bat, ikasteko beste modu bat, komunikatzeko beste modu bat, elkarrekintzarako beste modu bat, eta baliabideak kudeatzeko, eta ipatu itxuzue hainbat gauza zuek bebai, kudeatzeko modu berri bat. Kao, argi zaukaun, honek etengabeko aldaketa eskatzen zozkuela, zozkuela zauen moruen, ez da, online eredu bat, eredu pedagogiko bat sortu, eta berriz be, beste bat eraiki horren atzian eta horren gainean. Elduzan momentu bat, hau izen zan Jon Altunak aipatu dauen hausnarketa horren momentu iguala, 2014 urtean, ikusi ginuala ikasliek uko pila bat eskatzen zituztela, eziela heltzen materia horrek bukatzera. Azebetetzen mailan bebai oso gora bera handixak zauzkaun, ba, asignatura batzutan oso azetasun maila altuak, beste batzutan oso oso bajuak. Orduan, bueno, hor bazaukagun kezka bat, zergatik gertatzen da hau, danak eredu berdina erabiltzen baldin badaue. Materien diseinuak bebai arduratzen zozkun, eta zentzazinua zan ikaslei eskatzen jakiena oso reproduktiboa zala, materia guztietan antzeko ereduko atasak eskatzen jakiela, eta hausnarketa ero egitearekin, learning by doing horrekin nahiko urrun, ero nahiko, horretatik nahiko urrun zauzela. Baina aldi berian, Jonek aipatu duen momentu horretan, ba, bazauen komunidadean nolabait esateko berrikuntzarako gogo bat, bazauen mende berri 2025aren ideia nunbait, eta bazauen bebai esperientzia bat. Esperientzia hau zen, ikusentzunezko komunikazioan edo ikon, erronketan oinarritutako metodologiara lehengo pausua emonda zaukiela. Orduan, erabaki zen,
graduak online bai LH-en eta bai H-en, bai lehen hezkuntzan eta bai aurrezkuntzan, ikoko ereduari jarraituz berdiseinatzen hastea. Berdiseinatze horretan argi ikusi izan erronketan oinarritutako metodologia izan alzala autu posible bat, frogatzeko behintzat, eta horrek, bueno, ba, hainbat ezaugarri zituela atzian, ero hainbat atributo. Argi zaukagunez eta onlineko formazioa izan taldetan erantzun behar zauiela erronka errealei. Erronka hoiek aurrera eramateko teknologiaren erabilera sustatu behar zala. Erronkak errealak izan behar ziela eta disiplinartekoak, ero Antonio Gormogoitxian esan dabe moruan transdisiplinarrak. Irakasliek bebai eta kodozentziaren ideiarekin batuta batera egin behar zauela lan, batera egin behar zituztela diseinu hoiek eta batera egin behar zauela tutorizazioa, eta horrek ekarri zauen, bueno, ba, irakasleen artean bebai dialogo eta eztabaida berriak sustatzea. Eta interesak eta munduko gertakizun ezberdinak aldatzea, kontatzea, erozehaztea, ikasleen esperientzia kontutan hartuz. Orduan, erabili ginuan markoa izen zen Store Legacy zikloa, erronketan oinarritutako metodologiaren oinarrietan, eta honek eskatzen dagoena da, hasiera baten, erronka bat planteatzea, izan aldana, galdera forman, ero beste forma baten, hortan oinarrituta, ideia zaparrada bat sustatzea ikasleekin, ikuspegi desberdinen lanketa egitea begirada desberdinetatik, ikerketa ziklo bat martxan jartzea, horren ebaluazioa egitea, eta emaitzak publikoki argitaratzea. Orduan, 2016 eta 2017an ekin ginuan proiektu hau hezkuntza graduetan aktibatziai, ekin gintzen, eta 400 ikasle inguruk parte hartu daue daueneko. Gaur egun dau implantauta gradu guztian, lehengo mailatik laugarren mailara bi graduetan, baina hasi ginen piloto txikiak egiten. Lehengo mailan bat, bigarren mailan beste bat, bigarren mailan pilotua itzen ginuan bitartean lehengo maila berregituratzen ginuan eta piloto guztiak izan die denpora guztian ikertuak. Orduan, bai egin ditugu ikerketa proiektu ezberdinak, eta aurten lehen nekaneke azaldu dauen escape roomaren forma emundutzau proiektu batei ikusteko zer gertatzen den. Lehenengo eta bigarren zikloan banatu ditu hau da, lehenengo eta bigarren, graduko lehenengo eta bigarren maila, eta graduko hirugarren eta laugarren mailan banatu ditu hau zikloak, eta lan proposamenero erronka guztiak oinarritzen die hiru elementu honeitan, alde batetik ikasleek erronka desberdinen bidez euren irakasle profila eratzen doiaz, bestalde batetik gizartearen ezagutzan sakontzen doiaz, eta azkenik aurra ezagutzen edo aurraren garapenean lantzen doiaz. Eta bigarren zikloan irakasle profila eta aurra mantentzen die, gehitzen dana da, kasu honetan bai HH-en eta bai LH-en dauzkagun ibilbide ero aipamen desberdinen inguruko ezagutza. Orduan, hau da adibidez lehengo mailako antolaketa, ikusten dozue guztira 7 erronka dauzela urte guztian, eta badauka antz pixkat Jon Altunak goizian erakutsi zuen modulokako egitura horrena. Ez da berdina, hau hasierakoa delako, eta ez delako ba, 5+1 aste hori kasu honetan, 7+1 aste hori hemen ikusten, baina gutxi gora bera ideia bai da berdina. Koloriek esangura dauiena da, lotuta dauzela, eta kasu honetan urdinak erreferentzia egiten dutza irakasle profilari, gorrixak erreferentzia egiten dutzie gizartearen inguruko lanketari, eta berdiek aurrari kasu honetan. Orduan, honek die urte lehengo maila gidatzen dauien 7 erronkak, erronka honein, bueno, izenburuak, ba, bueno, hor ikusten dituzuenak die, adibidez, bigarrena tradiziotik postmodernidadera izena dauka erronkak, eta honen helburua da, hemen jartzen dauen moruan, ba, errealitate sozial, kultural, linguistiko, zientifiko eta teknologikoaren inguruko, hausnarketa eta azterketa lokala eta globala egitea. Bertan gurutzatzen die ikuspegi desberdinak, soziologia, soziolinguistika, gizarte zientziak, teknologia, zientzia esperimentalak eta antropologia hartu luziena. Eta azkenengo helburua, ba, Star Legacy ziklo horren
emaitzak argitaratze horren azkenengo produktua kasu honetan izango zen dokumental bat. Orduan, ikasleek egin behar dauena da dokumental bat eraiki, irakasleek diseinatutako ibilbide hori jarraituz eta begirada ero ikuspegi desberden guzti horrek kontutan hartuz. Ikusten duzue kasu honetan saiatzen garela, bueno, ba amaierako produktu hori, bueno, bai, produktu hori desberdina izan den, hasieran ikasleek esaten zoskulako, bueno, ba egiten zauien hori nahiko reproduktiboa eta nahiko berdina zela materia guztietan. Orduan, euren behar horrei erantzuteko sortutako diseinuak die. Garrantzia handia emote jako norberaren profil pertsonal eta profesionala garatzeari, eta ontsi momentuan ziratxe egongo da beste leku baten aurkezten, baina portfolioaren ideia adibidez bai barreiatu izan da hasieratik garapen horren bueno, ba, evidentziak jasotzeko modu eta ausnartzeko modu bezala. Orduan, hau da lehengo mailaren egituraketa eta planteamentua da lehen azaldu dagoen zikloari, zikloa jarraitzen dagoen planteamentu bat. Galdera orokor bat aurkezten da, eta gero ikusiko gea adibidea. Talde horren arabera prozesu, ikerketa prozesu bat azten da erantzuna bilatzeko, eta produktu baten islatzen die emaitzak. Egia da, kaso honetan erronka bakoitzaren iraupena desberdina dela, bertan sartzen dien edukiero disiplina ezberdinen kreditajearen araberakoa dalako. Orduan, ez da Jon Altunak planteatzen zauen 5+1 eta kredituek ez daukia zer ikusirik hemen, baizik eta hausan trantsizio momentu bat, ba, materietatik, apur bat Jonek azaldu dauen Mendeberri 2025 ideia ero proiektu horretara. Eta ikusi duzuen moruan, eta hemen ikusten da, soziolinguistikaz, dakixen, soziologiaz dakixen, gizarte zientziaz dakixen, teknologiaz, zientzia esperimentalaz eta antropologiaz dakixen norbait topatzea zaila da, orduan bagauz behartuta danok taldetan, irakasleak taldetan lan egitera, tutorizazioak batera egitera eta prozesua gutxienez bi edo hiru tutorek batera egitera. Orduan, lehen esaten genuen moruan, tutore taldea berdina da kolorearen arabera, ero, bentsat hori saiatzen gara, hola saiatzen gara. Eta hori ekarri duguna da adibidetxo bat, Edurnek azalduko dau, bera dalako tutorea bertan, eta hobeto azalduko dau. Igual, albozu klikatu mesedez, aldozu klikatu loturan? Aldozu klikatu loturan mesedez. Hemen, hezkuntza itun berrirako. Bueno, atzaldeon, entzuten da? Atzaldeon berriro. Hala, jo aurkezpenera. Azalduko dut, lasai. Kokatzeko, uste dute nagorek aipatu dauen guzti hori bintzate azaltzeko gai izango nazela. Modulu honetan, ero lan proposamen honetan, hiru tutorek parte hartu dugu, eta bakoitza ezagutza ero arlo desberdin batetatik zetorren. Ikasle talde desberdinak genitzun bebai, eta nire ustez interesgarena da zela definitzen den amaierako produktu hori eta zer eskatzen dut zauen ikasliei burutzia lan proposamen honeren amaieran. Moduluaren izena, heldu aulkiai, da hezkuntza itun berri baterako manifestu poetikoa. Ez du baukeratu, da niri eto gaujatena, niri zuei geratu gatzuen, aurpegi berdina geratu gatzuen, ez lehitu zitzaidanean modu hori, bai? Hezkuntza itun berri baterako manifestu poetikoa, nondi dator behar hori. Ikasleei eskatzen dut zauena da, gaur egun gertatzen ari din aldaketa guzti horien ondorioz, hezkuntza be aldatzen dabil, hainbat ahotsek esaten daue, hezkuntzari be, buelta bat eman barjakola, hemen gauden askok, segurazki iritzi hori be aukiko dugu, eta ikasleei eskatzen dut zauena da, asmatu izu, bota, bai? Zela uste duzu izan barko litzatekela hezkuntza, ez? Ze errebe indikandetzen duzue zuek. Taldeka egin behar daue lan hori, eta guk itzen dut zauena da, modelen dauzkun unitate ero pestainen bitartez laguntzen dut zau, gai desberdinetan hausnartzen, iritziak, kritikak, dauzen eztabaida horiek ikusiz, beraien ideiak jasotzen. Daukaten atalak da, lehenengo, ezer esan bari gainera, beraien aurrezagutzak aktibatzen ditugu, eta galdetzen dut zau, bueno, zuk ze nahiko zauke, ez? Hezkuntza, gaur egun edonori galdetzen baduzkue, kalean dauen edonork, badauko bere iritzia, bai bera ikasle izan dalako,
Bai, aurrak da eskolako ba hezkuntza sisteman edo hezkuntzan ja murgilduta dagoelako, ez? Orduan lehenengo da, bueno, ba bota, ez? Jaso ideia horrek gero segurazki berartuko dituzulako eta igual manifestu hori hortan oinarritu, ez? Eta gero ematen dotzauena da gaur egungo gizartearen bainbat pintzela da, ikuspegi kritikoetatik, joan daitezen hausnartzen, zela ulertu aldoen gure gizarte, ba, konsumista, hainbat balore hoietan, hausnartzen joan daitezen. Beste unitate bat mudelen da, hezkuntzaren bilakaera, eta hor joan behar dia, historia denbora lerro bat eraiki behar daue, hezkuntzan eragina izan dauien gertakari guztiekin, da hori deitzen da niretzako pertsonalki izan da oso interesgarri izan, ze ikusten duzu zerek eragiten dauen hezkuntzan momentu bakoitzean, politikak, elizak, boterian dauzen baldagai desberdin horiek, eta gero beste unitate baten, bebai joan behar die aztertzen, aditu, profesional, desberdinek, hezkuntzan nola eraldatzen dauien, ze teorien bitartez eraldatzen dauien. Eta beraiek aztertu behar dugu ikasle bakoitzak aukeratzen ditzu bi, baina gero dauz dinamika desberdinak danak dana ezagutzeko, ez? Eta horren amaieran, taldeka eraiki behar daue manifestu bat. Joan behar die, oinarri teoriko bat sortzen, noski, baina eskatzen zaiena gainera da, gero aurkeztia manifestu poetiko bat. Eta ikusi dituguna izen dira, badibes, ba, bertso bat, eta ba, diapo antzeko, eskuz indako diapo antzeko batekin adibidez, ba, berak aur baten hezkuntza eskolan zelan irudikatzen dauen, da zelan izen barko litzateken, ikusi dugu antzerki bat, ikusi ditugu gauza oso oso politxak sortzen dielako barrutik, ez? Eta ez dauzelako moztuta, ero eredu batera ekarri beharrik ezertan. Ebaluazioa be hori da, da azkenengo proiektu hori, taldekako ebaluazio bat dauke, eta gero azken lan idatzi horrek bebai badauko feedbacka. Baina datoz prozesu guztian ziar, unitate bakoitzen goietzelako gidatzen, hausnarketa eta manifestu hori doietzelako sortzen fase desberdinetan. Vale? Hori da, nik nekarrena. Bai, irakasleek esaten zauen, bueno, nik lehengo edizinokuak ez hau zaitu gehiago, eurekin egon nintzelako prozesu honetan, manifestu poetikoa zala eta ez patetikoa. Eta eurak be, eurak be, egin zauien euren manifestua, ikasleen aurrean, egin zauien euren prozesua, eta hor sortu ziren elkarrekintzak eta hor sortu zen dialogoa zen interesgarri zen azana, eta hori zen helburua be bai. Where is the... jarraipena nola egiten dan, bueno, aipatu ditu Edurnek, ba, justo erronka horretan agertzen dianan bat aukera, baina, eta nik lehen bezan dut, portfolioaren ideia oso garrantzitsua dela, ikasle hauen PPPA, ero perfil profesional pertsonala eraikitzeko. Tutore taldearen ardura da, ikasleen jarraipena egitea, ikasleen ikaste emaitzen garapenaren jarraipena egitea, eta koordinaziotik egiten da ikasleen jarraipen guztia. Bai pertsonala eta bai profesionala. Orduan, bueno, kasu honetan Ainara Imaz da koordinatzailea, bera egoten da ikasle guztiekin banan-banan jarraipen guztia eta lan proposamen edo erronka desberdinetan egiten dituzten gauza desberdinak lotzeko eta josteko helburuaz. Orduan, bueno, ba, guretzako importantea zen onlineko esperientzia honeik garrantzia emotea, ondo egitea gauzak eta horregatik, bueno, ba, inbertsio handia jarri da jarraipen hau ganorazkoa izan dein. Irakasliek bebai hobeto bizi daue, baina bereziki ikasleengan emonda aldaketa handia. Erakutsi ikusi dugu erronketan oinarritutako ikaskuntzak emoten dituela aukera handiak. Moodle izan aldala plataforma oso egoki bat horrelako prozesua gainera martxan jartzeko eta eruateko. Eta bai garapen pertsonalerako eta bai ikasleen artean ikaste komunitateak sortzeko. Uk arazoa zeukaun isolamenduarekin, ikasleak bizi zauen bakardadetik prozesu guztia, eta metodologia honek emondozku aukera, bueno, ba, talde kohesioa eta talde komunitateak, ikaste komunitateak eraikitzeko. Bai ikasleekin, bai irakasleekin, eta bai ikasle eta irakasleekin, kasu honetan. Komentau dut, isolamendu zentzazinua
ez dakit desagertu dan, hor desagertu dan, ipintzen dau, igual lausotu egin da apur bat, ero bueno, aldatzen doia, ez da lehen moduko isolamendu zentzazinua. Aukera emoten dau, Edurnek komentau dau, ez da, bakoitzak aukeratzen dau, bere interesekoa dan aldagaia. Orduan, euren interesetatik abiatzen dan zerbait da, eta horreke aukera emoten dozku apur bat pertsonalizatzeko ikaste prozesua. Asko daukau ikasteko, asko daukau egiteko, baina behintzat lehengo pausu baten aukera horrek, aukera hori emon dozku. Eta egia da, bueno, ba, disiplina desberdinak sartzen diela jokoan, eta horrek, bueno, ba, sortzen dauela nola baiteko bildurra, izan alda momentu batzutan bebai, baina estimulazinua bebai, ba, ezagutza eraikitze aldera, bai ikasleentzat eta bai irakasleentzat. Eta egia da, erronka planteatzen dut zuenean, bereziki hasierakoak, ba, ziurgabetasun egoerak, bueno, ba, nahiko altuak diela. Esate dut zue, dokumental bat egin behar duzu erantzuteko gizarteak daukan behar honi. Eta ba, ikasleak hasieran ohituta ez dauzenean, bueno, ba, hori kudeatu behar da. Kudeatu behar duzu, zuk zure etxetik, gainera bakarrez dauzenean pantailan aurrian, kudeatu behar duzu irakasle bezala datozen galderak, ordan, bai dauz, bueno, ba, aurre fabrikatuak ez dien galdera asko sortzen die. Eta, bueno, ba, bai izten dutzu apur bat, bueno, ba, lantzen joatea, gero, kanpuan, bizitza errealean dauzkasun egoera batzui erantzuteko behar dituzun estrategiak. Baina badauzkau erronka pila bat. Bueno, ba, feedbackarena erronka handia da. Ze momentutan eman feedbacka ikasle hauei, eta nola emon, ze kanal erabili. Moodle, mezuak, aurrez aurrekoak, Skypeak, zein da modurik eta egokiena ikasleekin gauza hauen inguruan hitz egiteko. Diseinuan bertan, erronken diseinuan badauzkau erronkak bebai. Eginda autua metodologia desberdinak erabiltzearena, hor ikusten dituzue, ba, query learning, arazoetan oinarrituko ikaskuntza, kasuetan oinarritutakoak, desberdinak erabili die, erronka desberdinetan, baina badaukagu hor bebai zer pentsaua eta zer egina, eta naiz eta espero ginuan horrelako erronkekin, ero horrelako egitura batekin, ikasleen erritmo ezberdinak errespetatzea, ez da erresa. Aurretik, ikasleak materiaka funtzionatzen zauenean, zaukien ba, bos materia, ero hiru materia aldi berian, eta orduan, bueno, ba, autatzen zoia zen gaur ingo hau, bestia bixar, ero aste honetan hau, kaso honetan bakarri dauke erronka bat, erronka hasi eta bukatu egiten da. Kao, momentu baten, ba, beste gauza batzuk medio, ezin dotasunean erronka horrei erantzun, juntatzagatzu bestiakin, edo bigarren zatia dator, orduan horbei dauzkagu zailtasunak ikasle bakoitzaren erritmoa errespetatzeko. Eta bai erronka izango dela, ondiope, bueno, ba, eskaintza pertsonalizatu hau egitea, hor da bilin igo lanian horrik usten dut, ea, bueno, ba, teknika ezberdinekin eta aukera ezberdinekin pertsonalizatu aldogun ikaslearen ikaste prozesua, eta hor beretezia hortan kokatu da, orduan, bueno, ba, ea lortzen dugun zerbait gehiago, baina ez da erresa, erronka handia dauzkagu, zuek beha ipatu dituzue batzuk, uste dano gauzela, ez, gutxi gora bera hildo berdinen inguruan pentsatzen, eta gure, bueno, ba, gure nahia da, bueno, ba, gutxinaka aurrera joatea, berrikuntza ez dela sekula akabetan, eta, bueno, ba, prozesuak martxan jartzea, martxan jarraitzea, eta, bueno, ba, atzera aurrerakoak egitea, eta ahalik eta prozesu esanguratsuenak eskaintzea gure ikaslei. Eta honekin, ba, mila esker.